Alde batetik guk nola ez, poza hartzen dugu batez ere Euskal Herrian milaka pertsona direlako etaren mehatxupean bizi direnak, eta horiek hemendik aurrera, mintzat garai baten lasaiago bizitzeko aukera baldin badute, pozgarria da eta poztu egiten gara, baina horretaz aparte ez dugu ezer aurkitzen positiborik komunikatu honetan, are gehiago gauza asko ikusi ditugu eta aztertu ditugu erabat salagarriak eta kezkagarriak direnak. Alde batetik, berriz ere, etak bere burua bermatzaile gisa jarri nahi du, ezarri nahi du, eta etak prozesu demokratiko deituriko batean bermatzaile lana egin nahi du. Guk ukatu egiten diogu etari paper hori egin nahi izana, guk ez diogu onartzen etari eskubide hori, bermatzaile lana egitearena, baina ez da ere, eta are gutxiago ikusten dugu hemen beharrezkoak direnik, alderantziz uste dugu guztiz kaltegarria direla, ikusten dugu ez direla beharrezkoak, kaltegarria direla, etak abian jarri nahi duen, edo proposatzen duen bezalako prozesu demokratikoa, behintzat hala deitzen diote. Beraz, guk ukatu egiten diogu etari gaitasun hori, eta guk hori gaitzetxe egiten dugu, eta ez dugu onartzen, etak paper hori bete dezakenik, eta ez dugu onartzen ere horrelako prozesu antidemokratikoa martxan jar daitekenik. Hori esan ondoren, baita ere, esan nahi duguna da, hemen politikaz hitz egin nahi bada, erabakiak hartu nahi badira, euskal erakundeen baitan hartu behar direla, azken finean euskal erakundeak direlako zilegitasuna duten bakarrak, eta hemen euskal hiritarren izenean zilegitasunez hitz egiteko eskubide bakarra euskal erakundeek daukate. Beraz, euskal erakundei bizkar emanez egiten den urrats oro, ez da urrats baikorra izango, eta guk ez dugu hori onartuko. Eta azkenik bi gauzatxo. Alde batetik, hemen esaten da, hemen bakea iristen bada, erabatera edo bestera egiaztatu behar dela. Guk uste dugu, bakea iristen bada behintzat, egiaztatuko duena, bake hori iritsi dela egiaztatuko duena euskal gizartea bera izango dela, euskal gizartea osatzen duten gizon eta emakumeak. Eta hemen guk eskatzen gaituena da, ez dugula askotan gure gogoetetan kontuan hartzen, hemenka mehatxupean, jazarpean eta presiopean dauden milaka eta milaka euskaldun. Gauza bada, etaren violentzia espresio gordinenak, baina historiak erakusten du eta treguan egon denean ere bai, eta etak suetenak agindu dituenean ez direla jazarpen horiek gelditu eta jazarpen horiek berti hor daudela. Beraz, jazarpen horiek, presio horiek eta mehatxu horiek dauden bitartean ezin esango dugu hemen inork egiazta dezakenik Euskal Herrira bakea iritsi denik edo bake bidean gaudenik. Eta azkenik berriz ere gure kezka adierazten dugu, etak bere komunikatuan berriz egiten duen gauza bati buruz. Hain zuzen ere, bere historiaren justifikazio erabat salagarria egiten du, errealitatetik kanpora dagoena eta guk hori salatu egiten dugu. Etak uste du, edo sinistarazi nahi du, ekarpen handiak egin dizkiola herri honi, eta etak egin duen ekarpen handiena miseria izan da eta ez beste. Beraz, hori ere salatu egiten dugu inolako zalantzarik gabe. Beraz, laburbilduz, atzoko komunikatuan ezagutu genuen guztia, gure ustez ez da postekoa, bakarrik posteko hautatu bakarra dago, lehen esan dugana, baina hortik aurrera gure kezka adierazten dugu. Eta ikusita beste erreakzio batzuk, nondik joan diren, guk askoz ere zorrotzagoak izango gara, euskal gizartea zorrotza izango da zainketa lan horretan, eta hamaika bat ere zorrotza izango da. Eta guk behintzat, besteek jakingo dute zer egiten duten, guk ez diogu etari aurreskurik dantzatuko atzoko komunikatua ezagutu ondoren.